Larraitzetako itsasargira joan ezkero, Jonen arrastoak aurkituko dituzu. Duela ia mende bat, Jon ezagutu nuen. Momentuan jakin nuen, bera zela nire bizitzako mutila. Horrela, hasi zen dena. Bilbon, gerra hasi berria zen, eta Jon, Osabarin itsasargira joan zen ordubete pasatzera. Herriko festetan, susmo txarrak barra-barra. Lortuko aldu pausoz pauso arazoei aurre egitea?